Abisu horia datozen egunetarako temperatura beroak direla eta. Arabari, Bizkaiari eta Gipuzkoari dagokionez, Araba erdialdean eta hegoaldean egingo du bero handiena. Larunbatera arte, 35 eta 40 gradu artekoak izango dira temperatura beroenak. Nafarroan ere gogor jo du beroak, alerta gorria esarri dute Herriberan eta larunbatera arte temperatura beroak izango direla ohartarazi diete herritarrei. Gainera beroaren eraginez, suteak piztu dira Nafarroan, Leiren, Tafallan eta Oietan. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 15 ditu gaur, asteazkena da eta 3. eguna da Barakaldoko beken ospatzen ari den makina erramintaren 2 urtekoari dagokionean. Udane Arbeo azokan bertan da eta bertara joko dugu, xehetasun guztiak jakiteko. Udane Arbeo, eguerdion, zer moduz doa aurtengoa? Bai, eguerdion, alaxe da 4 urteren ostean, pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan da makina erremintaren nazioarteko azoka, hemen bertan aurkitzen gara eta mundu osoko 28 herrialdetatik 1.400 eta 46 enpresa erakusketari baino gehiagorekin ireki ditu ateak Barakaldoko bekek, hemen bertan ikusi ditzakegu hainbat postu, 3.400 makina zerbitzu eta berritasun baino gehiagorekin, milaka bizitari gerturatu dira hemen ona bertara bekera, eta esan beharra, aurtengoa 31. edizia dela eta 61 urte bete dituela azoka honek, mundu mailan erreferente eta horren garrantzitsua den azoka honek, eta Euskal Herriarentzat ere oso berezia bertan aurkitzen baitira Euskal Herriko enpresa asko, mundu mailakoak ere bertan ditugu, baina euskal enpresak dira gehienak, eta horien artean esanguratsuenak gehienak baitira Gipuzkoako enpresak. Horien artean ditugu Azkoitiako Ibarnia ekoizleak hemen atzean ditugu, edota Danobat beste bere postua ere bertan ikusi dezakegu, eta aipatzea ostiralera arte hemen izango direla Barakaldoko beken. Euskal Herrian horren garrantzitsua den makina erreminten azoka bueltan da Barakaldoko Bilbao Exhibition Centerren. 2 urtez pandemia dela eta bertan behera geratu ondoren ekin dio jarduerari berriro bienalak. 2 urteko honek etorkizuneko industria honen erakusleioa hartuko duela adierazi du Iñigo Urkullu lehendakariak makina erremintaren nazioarteko bienalaren inaugurazioan. Ahalmen handiko herria gara, manufaktura industria lehiakorra duena, merkatu globalean presente dagoena, eta presentzia hori areagotu nahi duena. 2 urteko hau da horren frogarik argiena. Industriaren hitzordurik nagusienetako bat itzuli da bekera. Edizio berriak 28 herrialdetako 1.400 erakusketari baino gehiago, 3.400 makina, produktu, zerbitzu eta berrikuntza baino gehiago, estatuko eta nazioarteko 230 hizlari eta gonbidatutako 300 erosle handi baino gehiago izango ditu. Datuak adierazgarriak dira eta lehen mailako industriaren erakusleioa da. Makina erremintaren azoka indarturik itzuli dela baieztatu dute. Negoziorako askotariko aukerak eskaintzen dituen merkataritza harremanetarako tresna gisa bertsiorik onena eskaintzeko. Enpresek funtzionamenduan dauden makinen edapen handia egin dute beken, jendaurreko aurkezpenean. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude, eta munduko 9. gara. Sektoreak oro har bere ekoizpenaren 190 baino gehiago esportatzen du, eta kualifikazio handiko 16.000 pertsonari baino gehiagori ematen die lana. Lehendakariak esan duenez, euskal industriaren etorkizuna abangoardiako makina erreminta bada, teknologikoki eta digitalki lehiakorra dena. Makina erremintaren 31. edizioa da urtengoa eta ekainaren 17 arte ostiralera arte eskaintza handia izango da Barakaldoko beken.
Hortxe, beraz, Barakaldoko Bekeko Bienala makina erramentaren 2 urtekoa, hain zuzen ere, ostiralera arte ospatuko dena, eta gaizaldatu behar dugu izan ere energiaren alorrari begira, astearte honetan sartu da elektrizitatea mugatzeko neurrietako bat, hain zuzen elektrizitatea sortzeko erabiltzen den gasaren prezioari muga jarriko dion neurria. Udane, eguerdion, zenolako isla izango du honek herritarren fakturan? Bai, Iberiar penintsulako salbuespena deituriko eta argindarrari topea jarriko dion Europar Batasunak onartutako neurria jada indarran da, zuk esan bezala, eta gaurtik aurrera isla izango du prezioan. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa Portugaleko eta Espainiako presidenteek eskatutako 30 eurotara jaisten, baina kontuan hartuta gaur egun arte izan ditugun megawatt orduaren kopurua edo eta prezioa fakturan neurri berri honek jaitsiera nabarmena izango du. Energia prezioen larrialdiak baldintzatuta, Iberiar penintsulako salbuespenak iragan astean lortu zuen Europako batzordearen oniritzia, eta beraz argindarrari urtebeteko topea ezarriko dio Europak. Mekanismoa asteartean sartu zen indarrean, eta gaurtik aurrera dagoeneko isla du prezioan. Lehenengo 6 hilabeteetan 40 euroko prezioa izango du megawatt orduak, eta gero hilabetero igotzen joango da, 70 eurora iritsi arte. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta megawatt orduaren prezioa 100 euroen bueltan zegoela orain arte, neurria faktura jaista ahalbidetuko du. Espainiako gobernuaren arabera murrizketa 1,5 eta 1,20 artekoa izango da. España y Portugal conseguimos la llamada excepción ibérica y muy pronto el Colegio de Comisarios de la Comisión abordará la notificación del mecanismo ibérico de la electricidad, es decir, el tope de los precios al gas que se usa para producir la electricidad. Lo que supondrá una rebaja de entre un 15 y un 20% de los precios de la electricidad para las familias y las empresas de nuestro país. Neurriak edonola baditu muga gehiago. Hasteko ez dira elektrizitate ekoizleen irabaziak ukituko. Jatorrizko proiektuak horrela aurreikusten zuen arren. Hala ere Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak sistemaren erreforma handia eskatu du. Sistema honek jada ez duela funtzionatzen adieraziz. Bruselak azaldu duenez 6.300 milioi euroko kostua izango du Espainiaren kasuan, eta 2.100 eurokoa Portugalen kasuan, gobernu bakoitzak jakinarazitako xehetasunen arabera. Bestalde Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikoko ministroak dio gasaren muga berdina izango dela Espainian eta Portugalen, eta diseinatu bezala onartu dela. Hay un elemento fundamental que queda recogido en las dos normas y es que se van incorporando a contribuir a ese ajuste a posteriori según se van produciendo las revisiones mes a mes. Neurria 2023ko maiatzaren 31 arte aplikatuko da. Eta bestalde, aurrera doa, Bizkaiko golkoa zeharkatutuko duen kable elektrikoa, itsaspeko kable elektriko hori, baina ordea Gatika eta Akitania berria lotuko duenak atzerapenak izango ditu, 2 urteko atzerapena hain zuzen ere, Udanen noizko espero da egotea indarrean? Hasiera batean 2025an amaitza aurre ikusten zuten itsaspeko kable elektrikoa, baina orain aitortu dute Espainiako eta Frantziako elektrizitate sarek 2027ko amaituko dutela, eta hori da euren asmoa. Gainera aurrekontua 200 milioi euro handitzea erabaki dute, 1.750 milioi eurotik 1.950 milioira igo dute aurrekontua, eta diru horren 130 Europako Batasunak jarriko du interes komuneko proiektutzat baitauka. Gainontzeko milioiak, Espainiako elektrizitate sareak eta Frantziakoak jarriko dituzte. Espainiako elektrizitate sareak 153 jarriko du diru kopuru horren, 153 jarriko du, eta Frantziakoak berriz 127. Kableak dagoeneko badu Bizkaiko Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Frantziako gobernuaren oniritzia, baina Espainiako Trantsizio ekologikorako ministeriaren ingurumen baimenaren zain dago proiektu hau. Eta Bizkaia eta Frantziako Akitania berria lotzea da asmoa, itsaspeko kable elektriko honen asmoa, eta ondoren handik konektatuko dira Iberiar penintsulako eta Frantziako kable edota sare elektrikora. Bertan kablearen helburua da bi lurralde horien arteko lotura elektrikoa 2008 megabatetik
5.000 megawattera handitzea, hau da, ekoizpen gaitasunaren 3%tik 5%ra igarotzea. Badi jarraituko ditugu berri horiek ere. Udan Erbio, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Esker. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, Gasteizko Mercedes enpresari begira jarri behar gara, izan ere enpresaren txantaia eta erakundeen presioa salatu dute Mercedeseko langileek. Hain zuzendaritzak iragan astean iragarri zuen 1.200 milioi euro inbertitzeko prest dagoela Gasteizko lantegian, beti ere langileek malgutasuna areagotzea onartzen badute. Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Aldundiak akordio bat sinatu dute Mercedesekin astearte honetan inbertsio hori sustatzeko. Bien bitartean, lan hitzarmena berritzeko sindikatuen eta enpresaren arteko negoziazioek 18 hilabete daramatzate blokeatuta. Mikel Díaz de Alda, Labeko ordezkaria. Egunon. Gaur goizean egin dugu asanbladaren lehenengo zatia. Bertan, azaldu dugu ze goratan dagoen negoziazioa. Nola dauzkagun puntu beltz batzuk, marra batzuk, guretzat importante direnak eta bai sinatzeko behar ditugunak, malgutasun gehiago ez, igoerak IPC-ari lotuta eta bar, eta momentu hori ezin dugunez lortu, proposatu dugu asanbladari mobilizazio batzuk egitea, konkretuki aste bateko greba egitea, baina arratsaldera arte ez dugu jakingo, zer gertatuko den, arratsaldeko asanblada eta gero, ematen digutenaren erantzunarekin, onartuko dugun edo ez. Aurrera ateratzen bada, bai UGT-ri eta bai komisionesi esango diogu, aber gurekin etorri nahi diren, eta gurekin badatoz, komitearen 180 grebak izango ziren, eta bestela, joango gara lapela eta zeka, greba horiek gehitzera, eta asanblada etorri ginearekin horren alde egingo du. Eta lan istripu hilgarriek ez dute etenik gurean, astea hasi denetik 2 lan istripu hilgarri zenbatu dira Euskal Herrian. Bata astelehenean izan zen Tuteran, 26 urteko langile batek bizia galdu zuen errepidean, initen ere lab sindikatuak jakinarazi duenez, eta astearte goizean aldiz 59 urteko basoko langile bat hil zen Idiazabalen. Langilea pinudi batean ari zen lanean, eta enborrak garraiatzeko makina batekin, eta pinu bat erori zitzaion gainera. Lab sindikatuaren arabera, 2 heriotza horiekin, 38 dira urte hasi zenetik Euskal Herrian lan istripu zildako pertsonak. Eta Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak bizikleta martxa hasi du, ekainaren 13an hasi zuten, eta ekainaren 25 arte izango dira Euskal Herria bizikletaz zeharkatzen. Ekimen honen bidez, 3 dira zabaldu nahi dituzten aldarriak. Zerbitzu publikoen defentsa, zaintza lanen banaketa eta 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Bizikleta martxa honetan, Gasteizko eta Iruñeko gobernuei 2023ko aurrekontuetan 1.080 arteko osagarria jasotzeko eskatzen jarraituko dugu. Estatuko gobernuak pentsio hori onartzen ez duen bitartean. Kantagaraz mikatza Aizeak baramana Bestalde, Osakidetzako sindikatuek manifestaziora deitu dute, ekainaren 26erako, hain zuzen lehen arretaren egoera salatzeko, hautsak arrotu baitzituen aurreko astean Gotxande Zagardui osasun sailburuak, Eusko Jaurlaritzaren osasun sailburuak ezandakoak, aldaketa kultural batez mintzatu zen Zagardui, hain zuzen Osakidetzako osagile faltak eragingo dituen arazoei aurre egiteko. Zatze, Euskadiko Erizainen sindikatuko ordezkaria da Gabirel Perez, eta berarekin egingo dugu bat zuzenean hori buruz aritzeko. Eguerdion. Kaixo, eguerdion guztioi.
Sagarduik iragarritako berrantolaketaren arira mobilizazioak bertan bera ere usteko eskatu dizuete, sindikatuei, ez delako egia dioenez Osakidetzan eraisteko planik dagoenik, zer duzue esateko horren aurrean? Bueno, ez da egia, esan duena Sagardui sailburuak, ordutegiak laburtzea, gure ustez murrizketa bat da, lehen mailako arretako ordutegiak urtero, azken urteetan batez ere murriztu egin dira eta hori arretaren kalitatearen aurka doa, ez? Gure ustez, osasun sailak eramaten dituen estrategiak herritarren arreta baldintzatzen dute guztiz eta pentsatzen dugu ordutegiak murriztea, zerbitzuak ixtea, bai dela murrizketen estrategia bat. Orduan ez gaude ados aurrera eramaten ari diren neurriekin, ez? Eta nola hartu zenuten Sagarduik egindako iragarpen hori, agian etorkizunean mugikortasun handiagoa eskatuko duela medikoaren gana joateak? Harritu gintun batez ere ikustea edabidetan aitorpen hori, ez? Baina ez da berria, urteak daramatzagu murrizketa politikekin, ez? Ikusten ari gara ez bakarrik lehen mailako arretan, beste puntuetan ere murrizketak ematen dira, adibidez Gasteizko larrialdi zerbitzuaren murrizketa, Santiago ospitalean, baita Basurtoko ospitaleko kardiologiako zerbitzuarena, zirugiakoa, eta horretaz aparte, etengabeko arreta puntuen itziera eta horrelakoak eman dira azken urteetan. Horrelako politikekin ez gaude ados, eta usten dugu jokoan jartzen dela herritarren osasun arreta eta azkenean osasun kalitatea, ez? Arretaren kalitatea jokoan jartzen dela. Hilabeteak daramatzazue salatzen, ez? Baliabide falta dagoela, murrizketak ere daudela eta lehen arretaren egoerak da gehien bat kezkatzen zaituztena. Zer proposatzen duzue honen aurrean? Langile falta da arazoaren muina? Langile gehiagorekin konponduko litzateke egoera? Langileen falta arazoaren konponbide handiena da, ez? Baina inbertsio handiagoa ere behar da, batez ere lehen mailako arretan. Horretarako behar dira, neurri eta konponbide handiak hartzea, ez? Horretarako ez bakarrik oraingo eperako, baizik eta epe ertain eta luzerako ere, aurrera jarri behar dira, eta mahai gainean jarri behar dira, politika desberdinak, orain arte eman direnak, erakargarria bilakatu behar da alde batetik lehen mailako arretako lana, horrela erakarri aldira profesionalakona, baldintza duinak izan behar dira, lankargekin ezin baita jarraitu, hauek murriztu egin behar dira, eta baliabide gehiago topatu, ez? Hori da, gure ustez, politikarien eta gobernuen ardura, ez? Luzerako eta ertainerako neurriak bilatzea, ez? Beharrezkoak badira profesional gehiago izatea, erakartzea, baina unibertsitateko plazak eta ere handitu egin behar dira, ez? Eta horretarako daude boterean, ez? Neurri horiek abian jartzeko, ez? Eta ezin gara orain, ezin ditugu orain eskuak burura bota, eta erreaktiboak izan, esanez, falta direnez profesionalak ezin dezagula ez egin, eta hori ez da haien erantzukizuna da, konponbideak bilatzea. Eta horretarako, ez zeri behar dira gurekin, sindikatuekin, neurriak elkarrik aurkitzeko eta negoziazioa egon behar da, ez? Eta hori ere da, salatzen dugun puntua, ez? Negoziaziorik ez dagoela, eta beti ematen direla erabakiak gure iritziarekin edo langileekin
kontatu gabe, eta hori ezin dugu onartu, ez? Eta horrexegatik eramaten ditugu horrelako mobilizazioak eta kezkak kalera honen aurka borrokatzeko eta hau salatzeko, ez? Horregatik deitu duzue mobilizaziora, ekainaren 26-rako eta baita ere itxialdiak iragarri dituzue datozen asterako. Ea osasun sailarekin hitz egiteko aukera ere jartzen den mahai gainean. Izan ere nola ikusten duzue etorkizuna, alde batetik zuek proposatzen duzuena eta salatzen duzuena, eta bestetik osasun sailetik murrizketa horiek ukatzen diren bitartean? Murrizketen politika aurrera badoa, konponbideak ezin dira aurkitu. Beharrezkoa da inbertsioa handitzea, ez? Gobernu honek aurrezpenaren estrategiekin jarraitzen du, eta osasungintzaren arreta baldintzatzen du, eta arriskuan jartzen da. Baina uste dugu, negoziazioa aurrera eraman behar dela, geuk ja salatu ditugu arazo asko eta uste dugu konponbideak kasu askotan topatu aldirela, baina ez dago borondaterik. Ez osasun sailak, ez Osakidetzako zuzendaritzak, ez dauka borondaterik eta negoziatzeko eta hitz egiteko, eta ere hori bada salatu nahi dugun puntua, ez? Pentsatzen dugulako zerikusirik daukatela negoziazioetan langileek, ez? Eta ez dute hau kontuan hartzen, eta aurrera eta aldatzen ez bada hau, haien eskuetan dagona, jarraituko dugu mobilizazioekin, kezkekin, kasu honetan manifestazioekin eta itxialdiekin, ez badute haien jarrera aldatzen, ez? Espero dugu jarrera hau aldatzea, ez? Guztion eta herritarron osasungintza jokoan dagoelako. Gabriel Perez atzeko ordezkaria, mila esker gaurkoan gurean izategatik. Zuei, eskerrik asko, bai. Eta gaiz aldatuta, Basauriko espetxean hilda aurkitu duten preso baten heriotza ikertzen ari dira. Behin-behinean preso zegoen gizon bat hilik topatu baitute berezigan Basauriko espetxean. Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak eman zuen atzokoan gertatutakoaren berri, Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian, eta azaldu duenez, iragan ostiralean sartu zuten kartzelan. Eren egun, gainerako presoekin afaldu zuen, baina ordu erdi geroago funtzionarioak ziegara botikak eramatera joan zitzaizkionean, hilik topatu zuten. Jaurlaritzako Justizia Sailak oharbidez jakinarazi duenez, presoak bere buruaz beste egin du. Medikuek suizidio arriskuan neurtzeko proba egin ziotela ere azaldu dute, baina presoak negatibo eman zuela. Zupiriak adierazi du ikerketa bat abiatu dutela, zer gertatu den argitzeko, Eusko Jaurlaritzak iazko urrian espetxeen eskumena bere gain hartu zuenetik kartzelan hilden aurreneko presoa da. Ostiralean modu preventiboan Basauriko espetxean sartu zuten gizon bat agertu zen, hilda, bere gelan, bere zeldan, atzo arratsaldean. Ordu erdi lehenago beste presoekin batera modulo preventibo horretan afaltzen egon zen, normaltasun guztiarekin, baino gero espetxeko zerbitzuak bere gelara joan zirenean zegokion medikamentuak eta botikak ematera hilda aurkitu zuten, eta horregatik ezaguna den eta finkatuta dagoen prozedura ipini da martxan, heriotza horren gorabeherak aztertzeko. Eta Nafarroan, Txantreako kale berriak frankismo garaian errepresaliatuak izan ziren emakumeen izenekin izendatzeko eskaera abiatzeko plataforma sortu dute. Udalean proposamen bat aurkeztu zen, Txantre auzoko kale berri hauen izenak modu ezberdin batean izendatzeko. Iruñean kaleetan emakumeen izenak agertzen ez direnez, hemengo hauetan jarri nahi ditugun izenak izan daitezke frankismoaren garaian zapalduta egon ziren emakumeak eta bai Iruñean bizi zirenak edo Iruñarekin harremana izan zutenak. Orduan, Txantrean plataforma bat sortu dugu, hau bermatzeko, eta uda pasata hasiko gara lanean, atxikimendua jasotzen, baita lan egiten auzoak emakume hauen historiak ezagutzeko, eta hola udanak ikusiko du auzoan zer nahi dugun.
eta hiri eredua aldatzearen aldeko manifestazioa egingo dute Donostian, larunbat honetan, hiria ez dela bizilagunen beharrei moldatzen ari, eta auzo eta elkarterri mugimenduen artean deitu dute manifestaziora. Horien artean da bizilagunekin plataforma, eta hain zuzen plataforma horretako kidea den Asier Basurto, daukagu pantailaren beste aldean. Eguerdion, Asier. Kaixo, eguerdion. Donostia berreskuratu, hiri eredua aldatu lelopean aterako zarete larun batean kalera. Zerk bultzatu zaituzte ekimena aurrera ateratzeko? Dagoeneko urteak dira bat bestean atzetik ezagutzen ditugula erabakiak eta proiektu berriak herritarren gehiengoari kalte egiten diotenak eta gutxi batzuen interes ekonomikoei erantzuten diotenak. Hauek jasan ezina bihurtzen dute egoera, nazkatuta gaude herritarrak eta nazkatuta gaude eragile asko bat egiten ari geanak guzti honi batera aurre egiteko, pixkat elkarlanean uste dugulako erantzun behar zaiola eta pixkat hiriko indar desberdinak bilduta lan egin behar degula. Horren parte da manifestazio hau, baina haratago ere joan nahi du elkarlan horrek eta bestelako hiri eredu baten aldeko mugimendu bateratzaile batetaz ari gea. Hain zuzen ere, Donostiako udala ari da hiri antolamenduaren plana berritzeko prozesua abiatzen, aukera bat zabaltzen da, zer espero duzu, Ez dugu gauza handirik espero egia esan. Gure ustez momentua bai da erabaki horra, orain Bizpahiru urteko prozesu bat emango da plan hori berritzeko, eta ondoren planak indarrean iraungo du hainbat urte. Eta izan daiteke oinarria bestelako hiri eredu baterako, edo izan daiteke oinarria oraingo bidetik espekulatzaileen mesedetan funtzionatzen duen hiri baten bidetik jarraitzeko. Oraingoz, prozesua abiatu denetik, udalak proposatutako parte hartze bideak antzerki hutsa dira. Legeak eskatzen duen minimoetara mugatzen da parte hartzeko aukera, eta hori salatu dugu hainbat mugimenduk, eta pixkat prozesu hortan ahotsa izan nahiko genukela, eta batez ere uste dugula hiriak espekulatzaileei muga jarri behar diela, adierazten nahi dugu manifestazio honekin, eta aurrerantzean plan hortan eta hiri hontan eragiteko egingo ditugun beste ekimenekin. Horixe mezua beraz, eta larun batean kalera eramango duzuena ere, Asier Basurto, bizilagunekin plataformako kidea, mila esker gaurkoan gurean izategatik. Mila esker zuei. Hauesek izan dira eguneko lerroburu nagusiak, tarte baten ondoren itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Ikoitz Arreste, EH Bilduren legebiltzarkidea eta hezkuntza idazkaria. Orain arte. Arratsaldeon bikote, Bagera elkarteak antolatutako bikografia saio hauetara. Arratsaldeon eta ongi etorriak. Eta badakizue bikografia saio hauetan tokatzen dela pixkat ireki, eta zuen bizitzaz hitz egitea. Zagit horretako prest heldu zaten. Erdi prest. Erdi prest, zer, kaiz? Bai. Nire ama izan da beti oso zinezalea. Eta orduan oso txikitatik ikusi ditut pelikula asko, gauza dago polita. Izan zen, zinemaldi batean nik 8 bat urte dukiko nituen, eta eraman ninduen amak La Princesita izeneko pelikula bat ikustera. Eta orduan, bertsio originalean zegoen, gaztelera zazpidatzita, eta nien nintzen gai zuzenean irakurtzeko, ez? Orduan, iseri nintzen amaren gainean, eta amak izultzen zean euskerara. Eta, etorri zaitu orain histori hori burura, ez? Baina bai izan dela beti nik amarekin lotu duten zerbait zinea, eta zinezaletasuna. Unibertsitateko intsumiso elkartean, topaketa bitako baten ezautu nuen Igor Otxoa, nire gaur arteko kidea dana
txalapartan, eta raroa juntzen zen, ni insumiso egin nintzen, eta egun baten amak dituzian. Deitu du emakume batek etxea, esan ez, gaur baldin bazoa juzgadua, absolbitzen zaituztela, eta jazintzen emakume hori da, juzgadoko norbait, baina ezintzula bere izenean deitu du. Perdón, junitzen juzgadua, jakin gabe oso ondo zertan ikuan, esan diat etortzeko azpadare. Pan beste batzuk, kono eta beste batzuk, baina abokatu egin, abokatu, joe Baza izo importazukin ingoet, eta momentu nien, eta izan zan olako... Osongi prestatua dena. Ekainaren 10-tik 19 zatoz Igorreko jaietara. Adin guztientzako egitarau zabala izango dugu. Umeentzako jolasak, dantzak, kirol lehiaketak, txarangak, trikitilariak. Eta gauak musikaz girotuko ditugu. Lukiek, Espalak, Galazota, Gozategi, DJ Feministrak, Erdoil, Nafarroa 1512, Zeinke, Eskakeitan, DJ Jotatxo eta asko zere gehiago. Ekainaren 10-tik 19 hurbildu zaitez Igorreko jaietara eta gozatu jai giroan. Zein polita den Igorre San Antoniotan. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ikoitzarreze, EH Bilduren legebiltzakidea eta hezkuntza idazkaria, eguerdion, ongitorri. Eguerdion, bai. Hezkuntza itunari buruz luze arituko gara elkarrizketan zehar, baina lehenik eta behin aktualitateari begira ere jarri behar gara, eta besteak beste Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida lehen lerrora ekarri nahi izan du, berriro beste referendum bat egitea proposatu du, Londresen baimenik gabe ere egiteko prest agertu da. Gurera etorreta, horrelakorik, aukerarik ikusten duzu horrelakorik egiteko? Uste dut badela masa sozial nahikoa eta nahiko bagenu ere badela masa politiko nahikoa horrelako erabakiak hartzeko, izan ere guk Eskoziari oso begionez eta inbidiaz begiratzen diogu eta iruditzen zaigu burujabetzaren eta erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika guzti hori eta borondate guzti hori gurera ere ekarri barko genukela, Eusko Legebiltzarrera ekarri barko genukela. Eta horregatik, Eskoziako agintariak egin berri dituen adierazpen horiek oso begionez eta esperantzaz ikusten ditugu. Izan ere, iruditzen zaigu, demokrazian sakontza besterik ez duela nahi Eskoziako herriak, eta horren erantzuna da Eskoziako agintariak egin dituen azken adierazpen hauek. Eta espero dezagun gurean ere horrelako adierazpenak entzutea gure mandatarien ahotik, bai. Burujabetzarekin lotuta azken asteotan ere izan da Inigo Urkullu lehendakariak egindako Korsikarako bidai ofizial hori, eta bertan Korsikatik eskatu zion Espainiako gobernuari estatuaren eredu berri bat lortzeko urratsak emateko. Zenola baloratzen duzue Eusko Jaurlaritzaren jarrera gai honekiko? Iruditzen zaigu Inigo Urkullu karrera atzera urratz bat eman duela eta beto eskubidea Madrili eman diola, Espainiar estatuari eman diola beto eskubidea, erabakitzeko eskubidearen beto hori Madrilen kokatu duela, eta guk eskatuko geniokena Urkullu lehendakaria da fidela izatea Gasteizko Legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean adostutako horri gehiengo politiko osoz, gehiengo politiko handi batez, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk adostu genuen, oinarri eta printzipio batzuk aurreko legegintzaldian adostu genituen, gainera, printzipio horiek aberastu egin zituen ondoren Podemosek ere, eta hori Legebiltzarraren mandato bat da, Urkullu lehendakariak berak bete eta garatu beharko lukeena, eta orduan guk beto eskubide hori Madrilen jarri baino, Euskal jendartea entzun dezan, Euskal Alderdiak entzun ditzan eskatuko genioke, eta beraz, burujabetzarako erabakitzeko eskubidearen bide hori urratu dezala eskatuko genioke noski Urkullu lehendakari. Azken finean, demokrazian sakontzea delako eta ikusten ari garelako, demokrazian sakontze horrek eta erabakitzeko eskubide horren garapena dela benetan Europako demokrazia aurreratuenek garatzen dituzten bideak, eta beraz, herri aurreratua izan nahi badugu hortik etorriko dela ere gure demokrazian sakontzeko bidea, noski. Eguneko beste berrietako bat bada, Ernaiko 7 gazte auziperatuak izango direla, izaten ari direla gaurkoan. Zer espero duzue, zer irakurketa egiten duzue?
Guri iruditzen zaigu deskalabro bat dela Ernaiko 7 gazte hauen kontra gertatutakoa. Urtebete atzera baldin bagoaz gogoratu behar dugu, honen jatorria datorrela Ernaik Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan hainbat mobilizazio antolatu zituelako. Gogoratu behar dugu ere mobilizazio horiek gazteen bizi baldintzak aldarrikatzeko mobilizazioak zirela, normaltasun osoz garatu ziren mobilizazioak izan zirela, eta azken finean edozein gaztek aldarrikatu ditzakeen gauzak aldarrikatu zirela, manifestazio horietan. Etxebizitza duina izateko eskubide aldarrikatu zen, lan baldintza duinak izateko eskubide aldarrikatu zen, ikasteko baldintza duinak aldarrikatu zituzten gazteek, eta ikusi genuen bestalde, ertzaintza nola oldartu zen gazte guzti horien kontra, ezta? Gainera, gogorarazi behar dugu eta ezin dugu ahaztu 60 gazte inguru izan zirela zaurituak mobilizazio horietan, ertzaintzak 60 gazte jipoitu zituela, eta horren ondotik etorri zen 8 gazteren atxiloketa, eta gaur epaituko dituzten 7 gazte horien epaiketa bera, ezta? Guretzako ez dauka esanka ez buru, gaur goizean dozenaka gaztek bildu dituen kontzentra horretan ere gure babes eta elkartasuna adierazi diegu Ernaiko 7 kide horiei, eta azken finean egiten dugun irakurketa da badela sektore bat kriminalizatu nahi duena benetan mugitzen den eta bere eskubideen alde borrokatzen duen euskal gazteria, eta gure ustez legitimidade guztia du euskal gazteriak bere aldarrikapenak mahaigaineratzeko, kaleratzeko eta benetan bizi proiektu duin baten alde borrokatzeko, eta horregatik guri epaiketa hau inondik inora ez zaigu legitimoa iruditzen, eta horregatik berresten dugu Ernaiko 7 gazte hauen aldeko elkartasuna eta babesa noski, bai. Hezkuntza itunari buruz, astelehen honetan bertan bildu zineten hezkuntza akordioaren jarraipen batzordea, zer moduz doa akordioa? Nik uste dut akordioa hasi besterik ez da egin, aipatu didazun bezala astelehen honetan hezkuntza akordioa garatzeko jarraipen batzordea bildu zen, bertan hezkuntza saileko ordezkariak Bildarratz sailburua buru eta baita akordioa babestu genuen 4 alderdiok bildu ginen, eta nik uste dut bilera hori oso modu honean joan zen bilera bat izan zela, eta iruditzen zait ere oso albiste positibo bat atera genuela 4 alderdiok bilera horretatik, eta izan zen 4 alderdion konpromisoa berrestu genuela, sinatu genuen hezkuntza akordio horren alde, beraz. Nik uste dut asteleneko lehenengo bilera hori, jarraipen batzordearen lehenengo bilera hori, oso positiboa izan zela esaten dudanagatik. Akordio horren aldekotasuna, bozeramaile guztion ahotan berrestu genuelako, eta beraz, akordioa esan dezakegu bizirik jarraitzen duela, akordioaren hasieran besterik ez gaudela, eta borondatu dugula 4 alderdiok eta hezkuntza saila ere akordio hau bururaino eramateko, eta egin dezakegun balorazioa positiboa besterik ez da, bai. Dena den udaren ostean, ez, egiteko zen jarraipen batzorde hori, baina aurreratzea eskatu zenuten, zergatik? Bai, adostu genuena 4 alderdion artean izan zen jarraipen batzorde hori 3 hilabeterik behin bilduko zela, beraz, hezkuntza akordioa bera legebiltzarrean apirilaren 7an adostu zenez, ikasturte honen bukaeran egin barko litzateke jarraipen batzorde horren lehenengo bilera. Dena den, badakigu hezkuntza saila ez dagoela geldi, eta hainbat erabaki hartu behar dituela egunerokoan, eta erabaki horiekin agian gaizki ulertuak egon direlako tarteko, agian erabat konpartitu ez ditugulako, iruditzen zitzaigun akordioa babestu genuen alderdiokin partekatu behar zirela, eta hori dela eta erabaki genuen batzorde hau deitzea, batzorde hau konbokatzea, eta horregatik uda baino lehen bilduko da, baina nik alderdion artean dugun girona azpimarratu nahiko nuke, izan ere, konpromiso hartu bagenuen ere 3 hilabeterik behin jarraipen batzorde hau bilduko zela, iragan astelenan bildu zen, baina jada badugu beste data bat jarrita uda baino lehen berriz ere biltzeko, eta benetan akordio sendo honek, eta oso mamitsua den akordio honek badituen erpin guztiak nola kudeatuko ditugun denon artean modu ahalik eta egokienean erabakitzeko, beraz, iruditzen zait lehenengo bilera bakarrik izan dela, aurreratzea eskatu genuen, hala suertatu zen astelenean, eta iruditzen zait dela, izango dela aurrerantzan ere eramango dugun sintonia. Bai, ematen diren gaizki ulertu horien artean esaterako bazegoen ikastetxeen planifikaziorako hezkuntza sailak proposatu zuen dekretua, kritikoa agertu zineten horrekin, xehetasun falta dela eta eskola publikoaren aldeko apustu argiagoa eskatzen zenuten, eta hain zuzen jarraipen batzordearen bilera horren ostean, asteleneko bileraren ostean, EAJak iragarri du bertan aldaketak egingo dituela. Zein ekarpen egin du EH Bilduk honetan?
Bai, hemen gertatzen dena da, aipatu da bezala, hezkuntza sailak egunerokoan erantzun behar dio dituen kudeaketa administratibo guztiei, eta eskolak ez daude itxita, ez daude gure zai, hezkuntza legea noiz etortzeko, beraz, egunerokoa kudeatu behar du. Eta egunerokoaren kudeaketa horretan etorri zen legebiltzarrera, aipatu didazun planifikazio dekretu horren zirriborroa. Eta beraz, guk nola ez, sakon aztertu genuen zirriborro hori, dekretuaren zirriborro hori sakon aztertu genuen, eta iruditzen zitzaigun hobetzeko bazuela parada, eta gainera bazuela hezkuntza akordioan jasotzen ezen espiritu baten falta. Eta hain zuzen ere da, Euskal Eskola Publikoa gure sisteman izan behar duen lekuaren inguruan zehaztasun gehiago faltan ditu dekretu zirriborro horrek. Hori dela eta guk, ditugun bide ezberdinak, erabili ditugu gure zalantzak eta gure kexak maigaineratzeko tartean, Bildarratz sailburuari Neronek galdetu nion kontroleko osoko bilkura baten, dekretu honen inguruan, eta jarraipen batzordean ere, astelenean bertan, dekretu honen inguruko gure kezkak eta zalantzak eta iradokizunak noski maigaineratu genituen. Hezkuntza sailaren aldetik jaso duguna da, borondatea alderdi ezberdinon ekarpenak jasotzeko, eta beraz, datozen asteetan normaltasunez dekretu hori egokitu beharko da, dekretu horren gainean zehaztasun gehiago idatzi beharko dira, eta beraz, guk espero dugu, eta hala uste dugu zintzoki, hezkuntza saila gure ekarpenak barne bilduko dituela bertan, eta kasu egingo diola, men egingo diola hezkuntza akordioan adostu dugun horri dekretu honen garapenean ere. Beraz, zalantzak argitutzat ematen ditugu gu dekretu honi dagokionean behintzat. Apirilean lortu zenuten alderdi politiko gehiengoa, itunaren zirriborroan akordio zabala, baina kritikatu izan zaio hori sebera, argitasun falta, momentuz ez dagoela gehiegi argitasunik, baina horrek ez dakitzen bateraino kezkatzen zaitu zuten, ala esan duzun bezala, hasi besterik ez den bidea denez, aurrerantzean ere gauza guzti horiek argitzen joango direla. Bai, gaizki ulertuak edo gaizki ulertzen diren gauzak guk oso tentuz aztertzen ditugu eta gure egiten ditugu egon daitezken kexa guztiak. Izan ere, norbaitek adierazten dugun hori ulertzen ez badu, iruditzen zaigu hein handi batean izan daitekela guk txarto azaldu edo adierazi dugulako. Eta hezkuntza akordioa lortzeko prozesu guzti honek, 6 hilabete luze iraun duen prozesu guzti honetan guk gure buruari aitortza bat egin genion eta onartu genuen agian ez genuela behar bezala transmititu hezkuntza akordioa lortzeko bide guzti hori nolakoa izango zen eta legebiltzarrean alderdien artean egiten ari ginen prozesu hori noruntz zijoan, ezta? Eta beraz, hein handi batean ulertzen ditugu akordioaren gainean egon diren kezkak edo prozesu guzti honek izan edo sortu dituen ezin egon batzuk. Izan ere, badakigu hezkuntzaz hitz egiten ari garela, etorkizuneko belaunaldiez hezkuntzaz hitz egiten ari garela, eta beraz, gauzak ahalik eta hoberen, ahalik eta argien azaldu behar ditugu. Eta berriz dinot, aitortu genuen bere momentuan, agian ez ginela behar besteko argitasunarekin ez genuela azaldu prozesu guztia nolakoa izango den beraz, erabat legitimoak egiten zaizkigu egon daitezken kezkak, eta etxerako lanak egite bidean, espero dugu, hemendik aurrerako bide hortan ere argitasun gehiagorekin saiatzea azaltzen, zertan ari garen, eta egon daitezken kezka guztiak modurik egokienean argitzen. Zer esana eman zuen baita ere hezkuntza sailak Googleekin egindako lan hitzarmen akordio horrek hezkuntza ituna aurratuko lukeela adierazi zenuten zuek eta mozio bat aurkeztu zenuten legebiltzarrean, zertan da afera hori? Bai, hemen berriz dinot, ezta? Hezkuntza sailak egunerokoari erantzuten behar dio, eta beraz, egunerokoan erabaki asko hartu behar ditu, gure hezkuntza sistemak aurrera egiten jarraitu dezan. Hezkuntza akordioa onartu eta ondoren jakin genuen publikoki, naiz eta aurretik sinatua zen, baina jakin genuen publikoki apirilaren 2. aste hortan, Googleekin hitzarmen bat erdietsita zuela hezkuntza sailak, eta gure ustez, eta hala transmititu genuen ere, Googleekin akordio bat sinatzeak ez zion jaramonik egiten hezkuntza akordioan adostutako horri. Izan ere, hezkuntza akordioan software librearen alde egiten da, hezkuntza akordioan datuen burujabetzaren alde egiten da, eta ikasleen datuen pribatasunaren alde egiten da. Eta beraz, guri iruditzen zitzaigun, Googleek baldintza horiek ez dituela betetzen. Hori dela eta, legebiltzarreko jardun normalizatu hortan, mozio bat aurkeztu genuen, hitzarmen hori bertan bera gelditu zedin, eta software librearen aldeko
dekantazio bat nolabait egin zezan hezkuntza sailak, eta izan genuen eztabaida parlamentari hortan lortu genuen Euskal Eskola Publikoetan software librearen aldeko informazioa heltzea, izan ere eskola askotan ez dute softwareen inguruko informaziorik, eta orduan software librearen aldeko informazio hori zabaltzeko konpromisoa hartu genuen legebiltzarrean, eta beraz, bete beharko du hezkuntza sailak, eta baita ere guretzako oso positiboa da software librearen aldeko pilotaje bat martxan jarriko dela. Hori guztia definitu behar da, pilotaje hori non emango den eta ze baldintzetan emango den aztertu beharko dugu eta elkarlanean garatu beharko dugu, baina guretzako positiboa da gure herrian ere software librearen aldeko pilotaje horiek martxan jartzea ikastetxeetan. Beraz, iruditzen zaigu, izan genuen nolabaiteko iritzi ezberdin bat, bide honean bukatu duela behintzat, software librearen alde aukerak irekiko zaizkiolako ere gure sisteman. Aipatu dugu dena den apirilean, lortu zuela Eusko Legebiltzarrak hezkuntza oinarriei buruzko akordio zabala, historikotzat ere jo zenutenan. Akordio zabalorik mantentzeko aukera ikusten duzu hurrengo hilabetetan zehar? Bai, nik uste dut horren lekuko izan zela astelehenean izan genuen bilera, ez da? Hezkuntzaz asko hitz egiten da, sare sozialetan asko hitz egiten da, komunikabide ezberdinek asko hitz egiten dute, eta alderdiok ere asko hitz egiten dugu hezkuntzaren inguruan, eta normala den bezala, 4 alderdi politiko ezberdinen artean sinatu genuen akordio bat izan zen, lortu genuen akordio bat izan zen, eta beraz, norberak akordio horrekiko iritzi konkretu bat edo zehatz bat izango dugu, akordio horren garapenaren inguruan ere norabide ezberdinak izango ditugu alderdi ezberdinok, eta beraz, akordio hori garatzeko momentuan gure arteko desadostasun batzuk ere izango ditugu. Baina nik uste dut desadostasun horien gainetik bi gauza importante gelditu zirela berriz dinot argi iragan asteleheneko batzar hortan, alderdien arteko batzar hortan. Eta bat izan zen, ditugun desadostasunak 4 alderdiak eta hezkuntza sailaren artean aztertuko ditugula mahai baten bueltan, eta irtenbide bateratuak aztertuko ditugula. Eta bigarrenik, konpromiso irmoa adierazi genuela 4 alderdiok berriz ere hezkuntza akordio horrekiko. Eta orduan niri iruditzen zait, hezkuntza akordio hau, trantsizio baten hasiera besterik ez dela, luzera begirako akordio bat dela, urteak iraungo duen akordio bat dela, eta beraz, begirada laburrarekin ezin diogula heldu. Begirada luzearekin heldu behar diogula akordio honen garapen guztiari. Eta hori horrela izanik, hasieran gauden honetan, guztion arteko konpromisoa berretsi dugunez, iruditzen zait elkarlanerako aukerak inoiz baino handiagoak direla, eta hori da berrestu zena iragan astelehenean. Dena den, astelehenean egin zenuen agerraldian, adierazi zenuen sektore batzuek hezkuntza akordioa egonkortzeko nahia omen dutela. Zertaz ari zinen zehazki, izan ere Euskal Eskola Publikoaren alde egiten dutenek hor nonbait interpelatu eta sentitu dira? Bai, ez nik uste dut, eta hasieran aipatu dudan bezala, batzutan gaizki azaltzen ditugula, esan nahi ditugulak, eta orduan inongo problemarik ez daukagu aitortzeko azalpenak berriz ere emateko. Nik adierazi nahi nuena da azkenengo asteetan batez ere, baina esango nuke akordioa adostu genuen hartatik ere, badirela sektore politiko eta mediatiko batzuk akordio hau desestabilizatu nahi dutenak. Eta sektore politiko eta mediatiko horiek dira alderdi politiko konkretu batzuk eta dira komunikabide konkretu batzuk. Eurak ari dira etengabean oztopoak jartzen hezkuntza akordioaren bide honi. Inondik inora ez nuen aipatu nahi hezkuntza eragiletza, hezkuntza elkarte ezberdinak, hezkuntza mugimendu ezberdinak, edo eta egon daitezkeen guraso elkarte, irakasleen elkarte, edo plataforma ezberdinak. Guk lanean ari gara etengabean hezkuntza komunitatearekin, hezkuntza komunitatea osatzen duten eragile ezberdinekin, lanean jarraituko dugu beraiekin ere, eta hezkuntza akordioaren bidea urratzeko eta etorriko den hezkuntza legearen prozesu guzti hortan, noski hezkuntza eragileak oso kontutan hartuko ditugu, eta baita Euskal Eskola Publikoaren alde lanean ari diren eragile eta plataforma guzti horiek ere. Baina berriz dinot, hau horrela izanik, bai iruditzen zaigu badaudela oso interes konkretuak eta
alderdi konkretu batzuk eta komunikabide konkretu batzuk interes oso konkretuak dituzte hezkuntza akordio honek aurrera egin ez dezan. Eta beraz, hori da astelehenean helarazi nahi nuena, baina inondik inora ez nintzen ari hezkuntza eragileen inguruan noski. Euskararen gaiak sortzen du arrabotza batzuetan horrelako sektoretan, ezta? Hezkuntza itunean esaterako euskararekin lotuta zer da proposatzen dena, zer aurreikusi daiteke, zer gertatuko da indarrean egun dauden ereduekin? Nik uste dut hezkuntza akordio honek gauza bat argi uzten duela, eta da indarrean dauden A, B eta D hizkuntz ereduek ez dutela behar beste euskalduntzeko balio. Eta beraz, bestelako eredu bat proposatu behar dela. Akordio honetan lortu dugun adostasun politikoa izan da, eredu orokortu eta eleaniztun baten bidean urratsak emango ditugula, adostu duguna da ere, Euskal Hezkuntza Sistema osatzen duten ikastetxeek hizkuntz proiektu bat egin beharko dutela, eta adostu duguna ere da oso importantea hizkuntz proiektu horiek helburu bat izan behar dutela. Eta helburu hori da euskerazko gaitasunean Europako erreferentziazko markoan B2 maila eskuratzeko balio beharko dutela. Beraz, gure ustez adostasun oso importantea da izan ere 16 urte izandakoan edo DBH laugarren maila bukatutakoan euskal ikasle orok euskera gaitasunean B2 maila lortzeko helburu hori lortu beharko luke. Eta beraz, nik uste dut, izan ditzakegun diskrepantzietan baino, adostasun horretan jarri beharko genukela fokoa, oso urrats importantea izan zelako hori adostea. Horra heltzeko tirabirak izan ditugula alderdien artean, inongo zalantzarik ere ez dago, baina nik uste dut, lortu genuen adostasun horretan sakontzea dagokigula guztioi orain, eragile guztioi dagokigula hortan sakontzea, eta benetan hori horrela izanik, lortu nahi ditugun ikasle euskaldun eleaniztunak lortzeko bide hortan, urrats garrantzitsu eta importante bat emango genukela inongo zalantzabarik. EH Bildu izan zen hasieratik lanean, euskuntzitunaren alde, EAJarekin batera, zenolako irakurketa politikoa egiten duzue? Bueno, nik uste dut EAJarekin batera akordioa lortzeko prozesua martxan jarri izana, edo beraiekin eta beste batzuekin batera jarri izana, ez gaituela harritu behar. Egia da, azken 8 urteetan egondako, azken bi legegintzalditan egondako hezkuntza sailarekin inolako hartu emanik izateko aukerarik ez genuela izan. Eta beraz, aldaketa bat somatu genuen hezkuntza sail honekin. Eta elkarrizketarako borondatea agertu zitzaigun lehenengo momentutik. Eta harritzekoa ez da ere, Euskal Herria Bilduko 21 legebiltzarkide dituen momentutik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 31 legebiltzarkide dituen momentuan harreman normalizatuak izatea. Eta hezkuntzan ere Eusko Alderdi Jeltzalearekin harreman on eta normalizatuak ditugu eta hasieratik ere izan genituen. Eta horregatik irailean, baina baita aurretik ere, hitz eginda genituen hainbat eta hainbat konturengatik erabaki genuen borondate politikoa agertzea, hezkuntza akordio bat lortzeko, dinamika bat martxan jartzeko Eusko Legebiltzarrean. Eta hala izan zen, hala hitz egin zen ere Alderdi Sozialistarekin, hala hitz egin genuen ere Elkarrekin Podemos Izquierda Unidarekin, eta beraz, hezkuntza akordioa lortzeko ponentzia parlamentario bat martxan jarri genuen, 4 alderdi hoien, aipatu ditudan 4 alderdi nagusi hoien adostasunarekin. Eta beraz, nik esango nuke harremanak normalizatuak direla alderdi gehienekin, eta nola ez ere Alderdi Jeltzalearekin. Hezkuntza akordioa lantzen hasi besterik ez zarete egin, aipatu duzun bezala, baina etorkizunerako bileretan eta negoziazioetan zenolako erronkak antzematen dituzu? Bueno, nik uste dut badugula erronka potolo bat, eta da, denon artean nola egiten dugun batetik akordio politikoa izan den hori, 4 alderdi nagusienen artean izan den akordio politikori, nola bihurtzen dugun ere akordio soziala, nola hurbiltzen dugun legebiltzarrean lortutako adostasun hori, nola hurbiltzen diogun jendarteari, nola hurbiltzen diogun hezkuntza eragile ezberdinei, eta nola hurbiltzen dugun ikastetxetara. Izan ere, markatzen ditugun hezkuntza politika horiek ondoren ikastetxeetan garatu beharko dituztelako zuzenean, ez? Eta hori nik uste dudela 4 alderdiok eta hezkuntza sailak dugun erronka nagusietako bat. Alderdi on artean lortutako adostasun zabal hori, nola bihurtu adostasun soziala. Eta horren ondotik nik uste dut oso importantea dela akordioan lortutako guzti hori nola itzultzen dugun hezkuntza lege berri bat. Eta horretan ere,
hilabeteak ditugu aurretik, hezkuntza sailak iragarri du urria buelta horretan, udazkenean hezkuntza lege berri baten proposamena helaraziko diola legebiltzarrari, eta beraz, baditugu hilabeteak alderdi ezberdinen artean, hezkuntza sailarekin harremanetan, baina baita eragileekin, hezkuntza eragileekin harremanetan ere, hezkuntza lege berri hori izango denaren zirriborro hori adosten apurka-apurka joateko. Orduan, espero duana da akordioari fidela izatea etorriko den hezkuntza sailaren proposamen hori, hala espero dugu, eta espero dezagun behintzat, sinatu dugun lau alderdion artean, sintonia eta konfiantza nahikoa egotea, hezkuntza lege horri ekarpen nahikoak egiteko, benetan nahi dugun hezkuntza lege hoberena erdietsi dezagun, ahal eta sektore gehien. Ikoitz Arrese, Bilduren legebiltzarkidea eta hezkuntza idazkaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistan izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Mikel Alvarez. Orain arte. Tarian.eus sortzen da, non elkartzen gara hainbat jendean, bakoitzak bere arloan, kamara arloan, soinu arloan, argi arloan, eta sortu ginen pizket elkartzen ikusten zela posible pizket aldatzea konsumo digitalean dagoen egoera, ez? EDHen helburu nagusia da musikaztena guztia sortzen duen norbanako eta talde guztiei herramientak ematea mundu komertzial hortan ez sartzeko. Ez dago hilda bada kolektibo bat bolondresez eratuta dagoen. Orduan bertan sar daiteke, eszena antikomertzial horren sustatze proiektu horretan lan egin nahi duen edonor. Liburua niretzat oso berezia da, ez? Azkenean da Marco Antonio Sandeazeroren bizitza edo ibilbidea, ez? Eta, Iruñan eta Nafarroa osoan nire ustez izan zen oso pertsona gertukoa eta maite egiten zena.
Eta egunero legez solasean hasiko gara, eta horretarako gaurkoan gurekin dauzkagu, alde batetik Alaizar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta bestetik Mikel Alvarez, ongi etorri. Eguerdion. Zer modu zaudete, berotuta ez? Ondo, nekatuta beroagatik. Bai, berotuta dago ere giroa, badirudi, izan ere Osakidetzan hautsak arrotzen jarraitzen ditu osasun sailburuak Otsone Zagoarduik aurreko astean esandakoak, ezta? Nolabaiteko kultura aldaketa beharrezkoa izango dela, eta iradokiz, ez, hemendik aurrera eta etorkizunean agian mugikortasun handiagoa eskatuko duela medikuaren artatze horrek. Oposizioak, sindikatuak eta herritarrek murrizketa berrien abisu gisa ulertu dituzte hitz horiek eta beldur dira zerbitzu gehiago privatizatzearen alde egingo ote duten ala ez. Gaurkoan gurekin izan dugu zatzeko ordezkaria den Gabirel Perez eta horrena mintzatu da. Ez da egia, esan duena Sagardui sailburuak, ja ordutegiak laburtzea gure ustez murrizketa bat da, lehen mailako arretako ordutegiak urtero, azken urteetan batez ere murriztu egin dira eta hori arretaren kalitatearen aurka doa, ez? Herritarren arreta baldintzatzen dute guztiz, eta pentsatzen dugu ordutegiak murriztea, zerbitzuak ixtea, bai dela murrizketen estrategia bat. Orduan ez gaude ados aurrera eramaten ari diren neurriekin, ez? Aste honetan eta honen arira, mahai gaineratu den errealitatea da, ez? Osakidetzan dagoen langile falta, batez ere. Bai, nik uste dute kezkagarriena dena da, hor ikusten zala, ez? Dinot, bai hiritarrok, bai plantilla berak esaten zuela, ezaguela jende nahikori. Gero, nik uste dut hori, privatizazioa ere, aldez aurretik antolatuta zegoela, eta ematen du plan bat zegoela, eta itzakitzat hartzen pandemia aurrera eramaten ari direla, eta gainera eske saltzen digute izango balitz bezala ezinbestekoa, ez dakit, ez egoela pausurik, ez egoelako irtenbiderik, eta guk uste dugu baietz, badaudela hainbat tresna bultzatzeko, igual medikuntzan dauzenak, sartzeko familia medikoak izateko eta ez beste espezialitate batzu, baina horretarako lankargar gutxitu beharko ziren eta gainera nik uste dut lan baldintzat hobeagoak izan beharko lirateke. Azken finean esaten duguna da, mediku familiar bat ez da pediatra eta ez da erizainak egiten duena, kompetentziak hor nahazten baldin badira, orduan bakoitzak bere espezialitatea noraino helduko denez. Nik uste dut bere adierazpenak oso kezkagarriak dira. Auzo Elkarteen Federazioa bilduko gara auzirekin hurrengo asteazkenean. Ja aldez aurretik bagenekien hori ordutegiaren murrizketa egongo zala, eta gainera aurrekoan gabonak edo aurrerago deitu ziguten abisatzeko orain ez da abisadurik, orain enteratzen gara telebistan agertzen direlako, eta hori ez dugu ikusten dela bidezkoa, nik uste dut hor argitasun edo gardentasun bat egon beharko dela, eta gero hainbat kontu hitz egiten ari direla gaur egun, pediatria zerbitzuak ez dira bueltatu hainbat auzoetara. Beste aldetik gero Olabeagan dispensario itxi zuten eta ez dute berriro zabaldu, paken itxiera hor dekogu eta orain ikusten ari da batzuk arabidea eratzen dutela eta hori presentziala eta gaueko zerbitzu presentziala bertan bera gelditu zen, ambulantziarena ez deko zentzurik, itxi zuten eta horren arazoak dauz ambulantzia zerbitzuan, dauz hainbat kontu nik uste dut hiritarrok ulertzen ez ditugunak, eta Auzo Elkarteen Federaziotik deituko da 22an, nik uste dut 22an izango da lehenengo eguna hasiko direla ordutegi berriarekin, eta deituko dira mobilizazio deszentralizatuta hainbat tokitan, eta batez ere Deustun, eta gu bebai babesa emango dugu igandean goizeko 12etan deitutako manifestazioara joateko bihotz sakratutik, baina nik uste dut badala momentua plante egiteko eta esateko ez dugula onartuko olako pausoak aurrera eramatea. Bai, Alaitzek esan duen bezala, egoera larria da, baina horretan sartu horretin ikusten dut Sagarduiren hitzak ere aztertu behar ditugula, ez? Komunikazio politikoaren ikuspegitik behatzen baditugu, nolabaiteko perbertsio bat, hizkuntzaren perbertsio bat, eta bi elementu jarri ditu batez ere mahai gainean alde batetik kultura aldaketa,
eta hori nire ustez litzateke eufemismo bat esateko murrizketak datozela, eta gainera karga jartzen du gizartean, gizarteak asumitu behar du kultura aldaketa hori, eta zain beste plantillak edo zerbitzuak, hori bada nolabait estrategia komunikatibo bat arintzeko karga negatiboa, mezuak duen karga negatiboa, hori alde batetik eta bigarren aldetik jarri du ere enfasia profesionalen faltan, eta hori ez da kontu tekniko bat, baizik eta erabaki politiko bat, edo urteetan metatu den kasuistika ezberdinen ondorio bat. Hori behin argituta, eta Alaitzek esan duen bezala, badaude nolabaiteko kontu tekniko batzuk edo kontu ekonomiko batzuk azken urteetan gertatu direnak eta mahai gainean jarri behar direnak. Sindikatuek urteak daramatzate salatzen, Osakidetzan edo Osasungintzan orokorrean dagoen inbertsioa Europako bataz bestekoaren oso azpitik dagoela. Elak informe bat ateratzen dela gutxi esaten 102ko arrakala daukagula inbertsio horretan, eta Labek ere esan zuen Europako bataz bestera iristeko 1.600 milioiko euroko inbertsioa beharko litzatekela nolabait parekatzeko inbertsio hori. Eta gero, uste dut ere, aipatu beharra dagoela, badagoelako nolabaiteko mantra bat esaten duena inbertsio guztia ona dela bai pribatuan eta publikoan osasungintza indartzeko, eta hori gezurra da. Hemen gizarte arrakalak berdintzen dituen mekanismo bakarra sektore publikoa da, eta osasungintzan ere gehiago hau da. Errenta baxuko auzo batean jendeak ezin du bere aseguru pribatu ordaindu. Soilik mekanismoa dauka bere ongizatea bermatzeko, eta hori da osasungintza publikoa. Eta Euskal Herrian, eta hau ez da bakarrik Madrilen gertatzen, Euskal Herrian, EAEn batez ere, osasungintza pribatua asko indartu da, eta hor kasuistika ezberdina dauzkagu. IMQ daukagu, Bilbon, Bizkaian 475.000 pertsonek daukate aseguru, ez barkatu, EAEn 475.000 pertsone daukate aseguru pribatua. Unibertsitate pribatuetan ere, geroz eta gehiago, eta hor daukagu Deustuko adibidea, geroz eta gehiago bermatzen dira edo esleitzen dira medikuntza ikasteko plazak, eta gainera, sistema publikoan, desprestigio oso nabari daukagu, eta hori ikusi da Osakidetzako opeetan egon den, iruzur guztiarekin, eta nolabaiteko gizartearen mesfidantza guztiarekin. Hori zioen baita ere Gotxone Sagardubik, onartzen zuen langile falta bazegoela, dioenez, lanpostu horiek ezin izan dituzte bete, zerrendetan, ez Euskadin, ez estatu mailan ez zegoelako prest inor horietan lan egiteko, eta erakargarritasunari egotzi dio, ez erakargarritasun ezari. Hain zuzen ere, horrelako postuak betetze aldera, baina ez du inondik inora lan baldintzetaz lan ez ere esan esaterako, eta langileek horretan jartzen dute batez ere harreta. Berak esan duena, pisua jartzen du bai herritarren gainean eta baita ere langileen gainean, eta batzutan gu beti aldarrikatzen dugu plantillaren deskantzoaren eskubidea, ez da? Gu bai ulertzen dugu lankarga itzela eduki dutela, oporrak behar dituztela, azken hilabeteak pairatu dituzten egoerak izan direla oso gogorrak, orduan guazen beste alternatiba bat bilatzea, eta hori da nik ikusten ez dudana, pausoak ematea alde horretara, eta gainera jakinda aurreikusita zegoela defizita hau. Dinot, askotan pentsatzen dugu doazela, ez dakit, berandu, beti berandu, ez dakit. Eta azkenean pairatzen ditugunok izango gara, bai hiritarrok eta zuk esaten duzuna, ahulenak, beti ahulenak. Eta badago nolabaiteko konfusio bat, askotan pentsatzen dugu lehen arreta lanpostu bat dela, hau da, familia medikoak bakarri direla. Eta lehen arreta ez da hori, lehen arreta da estrategia bat eta dispositibo bat, eta lehen arreta pertsona askok osatzen dute. Eta profesional falta bakarrik ez dago familia medikoetan. Hor egia da, 1000 plazak handitu beharko liratezkela eta unibertsitatean ere plantillak handitu, gero profesional gehiago izateko kontratatzeko, baina lehen arretan masifikazioa ere zentratzen da administrarietan, eta administrari asko egon daitezke gure herrian kontratatzeko. Lehen arretaren kolapsoa ere zentratzen da gizarte langileetan estrategia integral bat behar da horri eusteko, eta egia da, agian eztabaida bat behar da dispositibo guztia edo estrategia guztia berrantolatzeko, baina horrek batez ere elementu bat behar du, eta elementu hori da plantillak handitu behar direla bai edo bai, eta ez bakarrik familia medikoetan, baizik eta lehen arretaren estrategia osatzen duten profesional guztietan. Gaina plantilla hori handitu beharrean egiten dutena da berrantolatu, orduan klau pediatrak mugitzen dituzte eta zentralizatzen dituzte, eta horren egiten ari direnan ikusten dute bihotzeko kirurgiarekin da gauza bera, daukatenarekin murriztu plantilla eta bidali gurutzetara. Ez dauka zentzurik, eta gainean ikusten dute hiritarrok behar duguna da hurbiltasuna, eta zerbitzu publikoak egotea
alik eta hurbilen, eta esaten digutena da guztiz kontrakoa orain. Gero eta urrunagoango direla, da gainera, hori, barneratu behar dugula hori ezinbestekoa dela eta horrela izango dela. Hiri ereduarekin ere lotura izango lukeena, ez? Mugikortasuna geroz eta gutxiago izan beharko litzatekenean, geroz eta gehiago izango litzateke Sagarduiren iragarpen horrekin, gainera aipatzen zuen, ez? Euskadi txikia zela eta ez duela aparteko arazorik sortuko, ez? Baina ikusten dugu zenolako baliabideak ere dauden garraio publikoarekin lotuta esaterako, eta hor ere aldaketak egin beharko lirateke proiektu hori aurrera eraman izan nahi badute. Azken binean ikusten dut dela betikoa, ez? Askotan hemen hitz egin dugu hiri ereduaz, ez? Eta daukagun hiri eredua ez dauka bat ere planifikatu, eta berak komentatu duen bezala. Hainbat tokitan ez dau zerbitzuak jendearen beharrak betetzeko, eta hori nik uste dut begibistakoa dela. Garraio bidetan ikusten dugu 1900 eta 1989 ez dela aldatzen Bilbobuseko antolaketa edo auzoz auzo joateko batzutan Bilbo zentrora jaitsi behar dira, ez dauka bat ere zentzurik, eta are gutxiago orain zentralizatzen baldin badute hainbat zerbitzu auzo batzuetan eta ez besteetan, ze jaitsi behar da Bilbora eta gero beste auzora jutea, gero metroarena lotxagarria da, dauz pausoak ematen beste lekuetan, hori abianduiko trena eta dana dalakoa, eta hor dekogu auzo batzuk ez daukatela metrorik, tranbiarena aldarrikatu zuten aurrera paso bat izango baritz bezala, eta ez da Olabeagako hiritarrokei zerbitzua ematen. Hirigintzan ikusten ditugu parkeak, kaleak, ez da uzela hiritarrokentzako egindakoak, bezik eta turistentzako eta batzuetan baita ere baita diru ateratzeko ez bazara kontsumitzailea, dauz plaza batzuk terrazaz josita eta ezin duzu jolastu, ezin duzu deskantzatu, ez dago iturririk, bultzatzen dutena da hori kontsumitzea ostaleritzan. Nik uste dute hori bai da gauza bat aldatu aldana, ze batzuetan hitz egiten dugu igual Eusko Jaurlaritzak egin behar dana, baina bai udaletzea da gure instituzio hurbilena, eta hor hainbat gauza egin alditu, bai garraiobideekin, eta baita bultzatzen ari den hiri eredua batzutan joaten denez, turistifikazioa, turistei begira, azkenean bilatzen ari dana da gentrifikazioa horrekin batera, alokeiroen prezioak igotzen dira, kaleratzeak badauz, esaten duguna, auzoak bihurtzen dira eskaparate batzuk, komertzio lokala bebai izten da, bihar arratsaldeko 7 erditan dago Santiago plazan agerraldi bat, gentrifikazioa, pairatzen ari den gentrifikazioa salatzeko Aldezarrean. Baina dauz hainbat puntu olako gauzak pairatzen dituztenak, eta nik uste dut hor udaletxea babestu behar gaituztela, eta haiek egin behar dute zeo zer, hau gelditzeko eta behintzat ez bultzatzeko. Bilbori buruz azpitz egin duzu alaitz, izan ere bilbotarra zarazu, baina esan beharra dago horrelako arazoak pairatzen dituztela ia guztietan, herrietan ere, Euskal Herrian bertan eta Donostian hain zuzen ere horri aurre egiteko manifestazioara deitu dute larun batean, zenbait eragile sozial eta herritarrek hain zuzen hiri eredua aldatzea eskatzeko. Bizilagunekin plataforma da horietako bat, eta Asier Basurto da plataforma horretako kidea, berarekin hitz egin dugu. Dira, bat bestean atzetik ezagutzen ditugula erabakiak eta proiektu berriak herritarren gehiengoari kalte egiten diotenak eta gutxi batzuen interes ekonomikoei erantzuten diotenak. Hauek jasan ezina bihurtzen dute egoera, nazkatuta gaude herritarrak eta nazkatuta gaude eragile asko bat egiten ari geanak guzti honi batera aurre egiteko, pixkat elkarlanean uste dugulako erantzun behar zaiola, eta pixkat hiriko indar desberdinak bilduta lan egin behar degula. Bestelako hiri eredu baten aldeko mugimendu bateratzaile batetaz ari gea. Salatzen duten ez interes ekonomikoak herritarren interesei gailentzen ari zaizkio Donostian, baina baita ere beste hiriburu batzuetan ere, alaitzek komentatzen zuenaren arira, eta adibide asko jarri daitezke, ez da? Bai, esaten dute pandemiaren ondorioz nolabait estatu nazioak indartu zirela, ez? Estruktura klasikoak indartu zirela, ze, pairatu genituen arazoak, lehen mailako arazoak izan ziren, eta nolabait estruktura indartsuak behar ziren hoiei aurre egiteko, baino pandemia joan da.
Eta berriro bueltatu gara aurreko tendentzia hau da. Estatu nazioen aldean, hiri globalak berriro indartu dira. Eta hiri globalek behar dutena, eta gure kaletan ikusten dugu, da mugikortasuna, pertsonen mugikortasuna, turismoaren lotuta, diruaren mugikortasuna, finantza sistemarekin lotuta eta inbertsioekin lotuta, eta zerbitzuen mugikortasun azkarra ere bai, nolabait, gure kaletan ikusten dugun bezala, sektore batzuk indartzeko eta beste batzuk gutxiesteko edo alboratzeko. Askotan pentsatzen dugu, hiri ereduan nolabait, arazo urbanistiko bat bakarrik dela, eta hori ere bada, horrez dago dudarik, baina hortik haratago doa. Nik uste dut gure bizitzak zeharkatzen dituen fenomeno bat dela, eta ez diogula oraindik arazo horri dimentsioa edo tamaina hartzen, ze jaietzen garenetik hiltzen garen arte erdian daukagun gauza bada. Eta Donostiko kideak esaten zuen bezala, uste dut garrantzitsua dela maila lokalean horrelako ekimenei erantzutea, baina bi elementu jarriko nituzke ere mahai gainean, eta uste dut horiei erantzuten ez badiegu zaila izango dela aurrera egitea, eta da. Bat, fenomeno hauek mundu guztian gertatzen direla, hau da, fenomeno hauek ezin zaiela bakarrik hirietatik aurre egin, eta hor badago esaldi bat, eta ez da oso berria, eta esaten zuena, maila lokalean aktuatu edo ekintzak egin behar direla, baina maila globalean pentsatu behar dela, eta uste dut hiri ereduak horri erantzuten diola hori alde batetik. Eta bigarren elementua litzateke, oraindik pentsatzen dugula, hiriaren eta landa eremuaren arteko arrakala handia dela. Eta uste dut hori kanpotik behiratuta faltsua da. Kanpotik etortzen direnentzat Gaztelugatxe Bilbo da, Urdaibai Bilbo da, eta elementu funtzionalak dira hiriak hazten jarraitzeko. Beste rola jokatzen dute, bai, baina hiria dira orduan, Bilboti bakarrik, Donostitik bakarrik aurre egiten badiegu horrelako fenomenoei, zaila izango da aurrera egitea, hiriak beste plano batean jokatzen duelako. Uste dut ez da horiek ere eman beharko liratezkeela. Eta ez bakarrik hiria eta landaren artean, bezik eta nik uste dut hor gazteria asko dauka esateko adibidez, nik aipatzen dudanean gentrifikazioa eta alkilerren prezioen igoera, claro, horrek botatzen ditu hainbat ikasle gazteak beraien auzetatik, eta hor elkarbizitza da kolokan jartzen dena. Dinot, bai ikusten dut transversala dara. Jai esparroetan lan egiten dutenak, makro festivalak egiten direnean, hor auzoko jaiak gelditzen dira kolokan. Eta horrekin batera berriro elkarbizitza. Nik uste dut bai transversala dela eta hainbat esparrutik igual landu beharko zala eta igual denon artean betikoa, ez? Denon artean indartsuak izango gara, eta zer egin beharko dela, ez dakit entzunak izango garela, hori da gehien kezkatzen gaituena. Hori da, etxebizitzarena da ondorietako bat, hiri eredu honen ondorietako bat badirudiela, geroz eta zailagoa egiten dela, bizitza osoa leku berberean ematea, zure auzoan ematea, zure auzoan zaharkitzea, batez ere horrelako prozesuak ematen direnean, alde zaharretan batez ere, hiri buruetakoak, baina beste hainbat ondorio hori buruz ere hitz egin dezakegu, etxebizitza larrialdea aipatu dugu, baina baita ere prekarietatea, masifikazioa, elitizazioa, zenolako hiria geratzen den, eta aipatu duzuzuk ere askotan lehentasunezko zerbitzuak erabiltzeko dirutza edo dirua egongo dela hor erdialdean, beraz, turismoaz ere hitz egin dezakegu, ez da, orain da datorrela, zenolako ondorioak ekarriko dituen, beraz, erpinazko dituen gaia bada. Eta kutsadura baita ere, batzutan ez gara konturatzen zenolako kutsadura sortzen duen olako turistifikazioa, ez da? Eta ez bakarrik kutsadura esaten dugunean zaborrak direla eta edo baizik eta zarata, ez? Badago jendea ez duela deskantzatzen beroagatik orain, baina ja daramatza hilabete batzuk jendearen zaratagatik, eta, klaro, non ipintzen da lehentasuna, hori da nik uste dut gakoa. Aipatu dugu pandemia, nik uste dut hor oso garai gogorra izan zen, baina aukera itzaila izan zen lehentasunak markatzeko, eta ez dugu kasurik egin. Hor ikusi ziren, zeintzuk ziren borroka hildoak lan egiteko, eta instituzioek ez dute aurrera pausoak eman hori konpontzera edo bintzat bide egokia fikatzea.
Bai, eta gero, nik uste dut interesgarria dela klabe kulturaletan pentsatzea. Askotan hitz egiten dugu ondorien inguruan eta arazoen inguruan, baina egia da horrelako fenomenoak ziklo oso luzeak bizitzen dituztela. Eta neoliberalismoak lehenengo olatu kultural bat bizi izan zuen bere garaian, Thatcher eta Reaganekin, eta hor esan zion neoliberalismoak langile klaseari etxe bizitzera erosi behar zuela, akzioak erosi behar zituela enpresetan, eta jabegoan zentratu behar zela. Eta hau da nola egiteko bigarren olatu kultural bat esango nuke. Eta bigarren olatu kultural honek bilatzen duena edo helburu bezala daukana da, hain zuzen ere lehen esan dudan mugikortasun horretan jartzea harreta eta komunitatearen izaera guztia txikitzean edo neutralizatzean. Eta horretara dator bai hiri eredua eta hitz egiten ari garen fenomeno guztiak. Eta gainera, berriro ere, elementu komunikatiboak erabiltzen dira edo perbertsio linguistikoak erabiltzen dira, nolabait, arreta jartzeko gizartearen aldaketetan eta ezain beste atzean dauden arrazoietan. Askotan entzun dugu, ze ondo dagoen ikasle bat kanpora joatea ikastera, ze ondo dagoen 2 urte pasatzea Londresen lan egiten ez dakize sektoretan, edo ze ondo dagoen 5 urte hemen bizitzea, beste 5 urtean eta beste 5 urte ez dakit non. Hori erabaki bat izan daiteke, baina atzean dauden erabaki kultural, politiko eta ekonomikoak aztertzen ez baditugu, ez dugu ulertuko arazoak duen dimentsio guztia. Eta ez dute esaten erabaki horiek zilegiak ez direnik, baizik eta erabaki horiek badaukatela nolabaiteko erabaki handiago bat atzean eta estruktura baten azpian funtzionatzen dutela. Uste dut horre ere fokoa jarri beharko genukela. Eta gainean nik uste dute hiri eredu hau frogatu egin dela hainbat hiritan, bai munduan zehar edo estatu mailan, eta ikusi da momentu batean erretzen dela. Erretzen dela hiritarrokentzako, osa dinot, atekinak bete atera aldira, baina ikusten da ez da bidezko, orduan hemen hori saiatzea implementatzen nik ikusten dut oso arriskutsu izan aldala. Gainera, jakinda zein den gure kultura orokorrean, eta badirudi gero eta gehiago ez dakizula non zauden, Bilbon edo beste leku batean, postal bat besterik ez gara, azkenean aurre iritziak badauz, eta saltzen dutena da gauza faltsu bat nire ustez. Beraz, esango zenukete nolabait horrelako erabakiek, horrelako hiri ereduak geroz eta gizarte individualago baten bila doazela eta diruan oinarritutakoa gainera? Nik esango nuke baietz, aspektu kultural horretara bueltatuz, norbanakoan jartzen da azento guztia eta norbanakoa izaten da sujetu horrelako kasuetan. Ze azkenean, komunitate trinko bat baldin badago hirietan, auzoetan edo bestelako eremu geografikoetan, zailagoa izaten da mugikortasun horri, batez ere kapitalaren mugikortasunari ateak irekitzea. Eta hain zuzen ere hortik eman behar da ere bataila. Komunitatea trinkotuz, auzoetan eta hirietan egon daitezken topaguneak edo elementu kultural komunitarioak ere indartuz, eta lehen esan duena, badaude nolabaiteko arrakala gizartean, eta egia da arrakala horiek ezin direla konpondu egun batetik bestera, baina badaude beste mekanismo batzuk arrakala horiek ere arintzeko nolabait. Eta hor kokatu dezakegu hezkuntza, hor kokatu dezakegu osasungintza, eta hor kokatu ditzakegu elementu publiko guztiak. Eta geroz eta leku publiko gutxiago baldin badaude hirietan, bai kalean, baina baita ere ekipamendu komunitarioetan, orduan eta errezagoa izango da horrelako prozesui atea irekitzea. Nik uste dut oso garrantzitsua dela jartzea zentroan elkarbizitza, azken finean hori da landu behar dana, eta pandemia garaian argi gelditu zena dela jendea prest dagoela hori sareak, bai elkartasun sareak sortzeko eta zeo zer amankomunean egiteko, baina esan duguna pandemia amaitu ostean, badirudi bakoitzak bueltatu behar dela, itzuli behar dela bere etxera, bere postua, bere ez dakiz individualismo horretara. Nik uste dut apostu izan barko zala guztiz kontrako, eta nik gainera ulertzen dudana da elkartasunak irtenbide bat izan aldala, hainbat arazoak sortzen dira elkarbizitza hori ez dagoelako. Eta nik uste dut inbertitu egin beharko dela elkarbizitzan, zaintzan, eta hainbat eta zure aipatutakoa. Gure arazoak guk bakarrik pairatzen dugula, baina beste batekin hitz egiterakoan, zenbatetan konturatzen garen arazo komunak direla, eta beraz komunean aurre egiteko parada hori izatea zinin garrantzitsua den ere, ez? Bai, baina hori saltzen digutena da, kontu zaindu zurea, zu baino gutxiago daukatenak etorriko dira eta lapurtuko dizuete, ez? Hor dauz iragarkiak hainbat hori pintzeko alarmak eta ez dakiz zer, ara joaten dira, ez? Eta beldur hori sortzen dute, eta beldurra oso erraza da barneratzeko, eta nik uste dute hori da saiatzen ari direla, zeo zer
Bai, eta espektatiba positiboak ziren agian lehen, eta orain espektatiba negatiboen aurrean, gizakiak sortzen duguna da beldurra, eta hor dago azentoa. Eta askotan hitz egiten dugu, hirien barnean dagoen kompetentziaz, baina dimentsio internazional batean, global batean ere hitz marko genuke, hirien artean dagoen kompetentziaz. Nork hartuko duen inbertsio handiena, nor da lehenengoa ez dakiz esari irabazten, edo nor kokatzen den hobeto ez dakiz errankinetan. Horrek ere, gizarten arteko arrakala, gizarten arteko mesfidantza handitzen du, eta lehen esan dugu ez, fenomeno hau globala da, fenomeno hau ez da lokala, orduan. Elkartasun sare horiek maila globalean sortzen badira ere, dispositibo horiei, kompetentzia dispositibo horiei, bestelako dispositibo batzuk lerratu bar zaizkie edo horregin bar zaizkie. Hemen utziko dugu beraz gaurko solasaldia, denbora barik eratu garata, eskerrik asko, zuen hausnarketengatik beste behin Alaitzar Gandoña eta Mikel Alvarez, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan.